direla. Energia berriztagarrien enkantere egin dute Espainiar estatuan azken 5 urtetan egindako handiena izan da. Guztira 3.000 megabatio banatuko dira. Enkanteren helburua Europar Batasunarekin Espainiak duen konpromisoa betetzea da. Energiaren 20% berriztagarria izatea 2020 urterako. Halare polemika bizia izan da enkante horrekin, izan ere sektoretik energia eolikoari eta enpresa handiei mesede egiten zaiela salatzen dute eguzki energiaren kalterako. Enkanteak kritikak jaso ditu alde guztietatik. Parte hartzeko sistema oso konplexua izan delako. Bigarrenik ez duelako ziurtasunik ematen. Prezio seinaleak ematen direnak ez dira bermatzen epe luzera begira. Eta berriztagarrietan hori gakoa da. Eta azkenik, elkarren osagarriak diren teknologiak elkarren aurka jartzen dituelako. Akats borobila, aditu guztien ustez. Batez be badirudi eolika irtengo dela, parke eoliko nahiko daukaguz instalauta estatu mailan, eta ez da une honetan gehien landu behar dana. Ondorioz, azken finean bultzatzen diana da, azken finean instalakuntza erroldoiak nolabait. Azken finean esku gutxitan dago holako aukera. Te acercamos el sol. Eta Euskadin zer ari da gertatzen berriztagarriekin. 2005 urte hartan inauguratu zen azken parke eolikoa. Energia planetan 15 izango genituela aurreikusita zegoen, baina markada bat geroago 4 ditugu, orduko berberak. Euskadin azpiegitura eoliko handien zabaltzea geldituta dago eta eberen datuen arabera 2015ean fotovoltaika 0,4, baino etzen hasi. Beste datu adierazgarri bat, Euskadin energia berriztagarrien kuota 7%koa da, estatuaren erdia. Oso atzetik, oso azpitik izatez. Eusko Jaurlaritzak markatzen dagoeneko helburua une honetan 2030eraino energia berriztagarrien kopurua bikoiztea. Horrek suposatzen da 7%tik 15%ra pasatzea. Alegia, egungo kuota bikoiztuta ere, Europaren helburuetatik oso urruti geratuko gara. Eta enkantera itzuliz, kritikoek uste dute Nadalen ministerioaren irizpide bakarra ekonomikoa izan dela. Zer daukagu pixkatori aldatzeko eta zerbitzua emateko? Orduan guzti hori egin daiteke, baina horretarako borondate politikoa behar dugu. Biak bat datoz, gurean deskarbonizazio prozesuak Europako beste herrialde batzuetan ez bezala, epe luzerako apostu integralik gabe jarraitzen du.